Beti onda, beti zurbilda bilauna beti onda. Ez dakit, kasta izangoa, nik ustez. Hori izangoa. Eskola belkalitatea enander. Alterofilia entzun nitza da ni ze izangoa ez da ize esplikatuzun da interesut zaitzen. Bueno, nahi alterofiliak gauza asko eman dizkit, ez? Aurrena izan zen nik kirolari bezala ibili nintzanean rubi jokatzen nuen. Rubi jokatzeko nik udaran, deskansu egiten nunean temporadan, alterofilia egiten nuen ondo etortzen zizaitelako beste kirola egiteko. Ni aurrena piztinan ibiltzen nintzen, da nire lagun batzuk judon, eta judotika hona etortze zian, eta nire esan ziaten behin etortzeko ikustea, eta horren esan zian bat isek, aber nahi hasi. 2012 hortikan, etorri zen Lourdes Gorostidi, hemengo alterofilia altera bat, ibiltzen zela da nahiko ona zen, eta eskola juntzan hitzaldia ematea. Eta nire lagun bat hola hasi zen, da urteak behan dugu, ni alterofilia hola ikusi da, ondo, eta urteak behan dugu ni esen nintzen. Burua garbi hauke bazu, tonteria asko lemazkatzu ja lasli hau? Bueno, bai, gogorra izan behar da. Kirolare gogorra da. Orduan ezin da ibili hemen a medias tintas, Teknika oso importantia da altxetzeko. Gaizkitu badi mazu, un garrolo, pues, euringo zaizu, o mini hartuko zu, o lesio asko, baina ondo oite badi mazu, ondo altxatzen badi makizu, ez da zu problemaik, ez zu problemaik bizen. Barra jun behar du toki zehaz batetikan, da, karo, ez bazu ondo ematen, pues ja gauzak aldatzen naizea, eta ez da berdina oso, ez zaizu ondo jungo da, orduan hor ja sartzea, Igor esan duen bezala, lesioak, eta... Bai, azkenako hau egunerokoa da, ez da beste kiloetan bezala, igual aste bete utzi ezkeo, berriz normal, ez zuna, azkenako zure gorputza, hain entrenamentu exigente eta utzi ezkeo aste bete asko notatzeula gorputzak. Sensazioik behi txarra dira, porque zoaz, eta ez eta altxako, eta ez eta altxako, que azken ez du altxeko. Mentalidade horrekin jute batzea ez du altxako. Positibea dauke bai. Momentu, kargatzen zuen da altxatzeko momentun, faiatzea bali mazea, kontzentratzea momentu hortan, hor gehiago ez dutu dugu eta gehiago ez dakiz eta bizka bisualetzen zu eta lanak eta bai, kosta ditea lanakin da dena entrenatzea, baina alde hona egite dugu da beti saiatzen ez fuerte etortzen, da mentalidadez etxena honen garbitu hona etortzeko. Nik bai eukiet denboak gutxi berez etortzeko, ikasketakin da, baina beti saiatu nahi zeukitzen denbora bat, hona etortzeko, eta entrenatzeko eta ondo duteko, bai, konstante izaten. Lagunak ez hau zaituzu alterofiliako, katxonde asko do, parrasko itituzu, eta gimnasiore katxonde asko do, da oso ondo. Kompainerismo idakau, presioa denon artean soportatze dugu, eta gero ondo ite bat dugu, parrandak edena bat egitea, baita ere. Katxonde hogeitek idola. Denak alderantzizkoa serio giltzeiela esan dute? Bai, nahi duenen serio jartzea, katxondeoa ere badao, eta behar da. Gu behekin takilo nahi pitzea, denak oso ondo ematea, jo nahi esan duzela. Eta galdetzi igual zemuz entrenatzen, baina ondo, Txapelketan gaudea matar, ez gara bidatzen. Baina, gero bai, da deporte bat, esate bezala errespetua da ona. Bukatzea eta dena lagunak ea. Poza hondik. Disgustuak ere bai, baina, bueno, pozak ere bai. Eta poza gauza emaitzak onak eta lortze ditugunean ahaztu iten naizea gauza txarrenak eta, bueno, eta sei ite dugu gaurrea. Entrenatzaileak asko iteo. Bat isek entrenatzea notatzea, ikustea beste entrenatera batzu, esate, igual faiatzen eta lasai horrengo egingoa, behar da presioa eta konstantzia eta hori bat isek ematiguna. Gorra baina oso da, serio izan batzu. Adibidez beste entrenadore bat, ez dara oso serioa, eta jendeakin katxonde da kompetiziotan serio ibili batzu. Eta entrenadore oso na, serioa baina oso na. Gorra izatea onde etortzea beti, ez dakit. Azkenako failatu ezkeo eta esate izue, bueno, aurrengoako ez dakiz ez inin behaztu eta punto, ez da besteik. Momentun beharrekoa ere bai, azkenian. Zu momentun ondo altxate batzu, esango dizu, bueno, ondo indezu da fallo txikiago izakizu ez da ezakizu, baina gaizkite batzu gogor pongo zaitu, baina hala behar du. Bueno, ni gogoa jartzen dut,
beraiekin batea eta ilusioa ere, bai. Nik ilusioa galtze balimet ez diet transmititzen nire gogoa eta orduan nabarmentzen dut nire gora berake beraiek eukitzen dituztela. Eta bueno, hori izango dira, nirekin nahiko feeling hona dokelako. Bai, eta animoke bai sentitzea, psikologia asko notatzea. Gero ere bai, afizioa, eta ekipoak, azkenian gu, nola denako sondo emategean, horrek bai guri ematigu seguridade bat. Azkenian bakizu behintzat jendia da hola animatzen, o gaizkitxe batzu, bueno. Normalean ibiltzen dira talde bezala 3 aurrenekotan Espainin. Eta pentsatu beste talde batzuk selezioak izaten diala. Eta gu, jotegea hemengo taldea eta 3 aurrenekotan beti sartzegea. Nire lehengo ametsa, Blumen sartza da, beka eskatuet, aukera dazka sartzeko tola da horri behi da nago. Blume da, deportista duen tokin, eliteko Madrilen dago, eta horra jutea naiz, entrenamendu gorra izango tola, baina izango akademi bat bezala hola, da nik asikota dena. Da beste tokitara juteko la esperientziosuna. Igual dazkaten pixutan igual denak 5-6 urte zarragoak eta oso aukera gutxi dazkaten. Medaia oso zelosteko, así que nire printzipioa mejoratzea. Ez baldin bada zure marka petiak azu erronka txiki bat irabazteko edo zure marka uzteko, peti hau zerbait, gogokin futeko atxatzea. Gero marrun, aldala dene irabazi, nire taldeko guzti, momentxo ezan ekipoko txarren ani naiz, eta remendikan aldiotela dene irabazi, eta goazen, guztua, hartu nuko. Kirola individuala etxin da, ez? Eta orduan, hemen notatzen dugu. Falta dela gazte jendea eta pixkat konpletatzeko taldeak badago etorkizuna, eta ona. Baina olako gazteak bierko litzake hemen igual 15-20 izateko luzea talde bat mantenitzeko olako emaitzakin.